Fagor etxetresnakek datorren astelenean aurkeztuko du azkenean Edesa Sozietate Korporatibo Enpresaren hartzekodunen konkurtsoa. Kooperatibaren kontseilu errektoreak Bizkaiko Foru Aldundiak eskainitako laguntza onartuko ez duela erabaki ostean. Etxetresnen fabrikatzailea hartzekodunen konkurtsoan dago joan den urriaren 16tik eta joan den asteazkenean jatorrizko sozietatearen eta Fagor Ederlan filialaren hartzekodunen konkurtsoak erregistratu zituen Donostiako epaitegian. Egoera berean daude Poloniako filiala eta baita Frantziakoa ere. Gogoratu dezagun joan den astelenean erabaki zuela kontseilu errektoreak Edesa ere hartzekodunen konkurtsoan sartuko zela eta Bizkaiko Foru Aldundiaren 3 milioi euroko laguntza proposamena onartuko ez zuela. Astelenean jakinarazi zitzaien Basauriko 200 langilei berri txarra, Edesa ez zabaltzeko erabakia.